Gaur egun ezberdintasunean eta diskriminazioan oinarritzen diren genero erlazioak emakumeentzako konstante bada mundu guztian zehar. Indian emakumea izatea diskriminazio hori sabeletik eta zehazkatik jaiotzen da. Neskato bat dagoenean, ahalegin guztiak egiten dute neskatu hau ezkontzeko eta bere dotea edo ondasuna berarekin batera eramateko. Emakumea berak barneratuta dauka familiak egin duen esfuertzoa nolabait dote hau aurrezteko eta beraiek ere askotan hezkuntza uzten dute. Ze suposatzen du, hezkuntzara aukeraz baldin badaukate, beraien etorkizuna okerragoa dela, ez dauka lanerako aukera berdinak, baita ere ezkontzak goiztiarrak izaten dira, baita ere haurdunaldi goiztiarrak, oraindik umeak izan da, haurdun gelditzen dira, emakumearen mortalidade handia, eta askotan dotearen honen presioa ez da bakarrikan ezkontzan gertatzen, baizik eta ondoren ere bai. Emakumeak ordun Indian jasotzen duten presioa sabeletikan hasita beraien bizitza bukare arte izaten da. കുഞ്ഞാറ്റക്കിളിയെ ഞങ്ങൾ കണ്ടു രണ്ടാനാൾ ഉല്ലാസയാത്ര പോയപ്പോൾ രണ്ട് ചെണ്ടുമല്ലി ഒരു കുഞ്ഞാറ്റക്കിളിയെ ഞങ്ങൾ കണ്ടു മൂന്നാം നാൾ ഉല്ലാസയാത്ര പോയപ്പോൾ മൂന്ന് മുല്ലപ്പൂ. Hiritik nabilenean edo tren geltokietara noanean, jendea oso gaixorik ikusten dut. Babesgabe daude, lurrean etzanda. Zelan dauden ikusi eta berehala ohartzen naiz nortzuek behar duten premiazko laguntza. Elbarritasun psikikoak dituztenez, ezin dira kalean eta bakarrik bizi. Urreratu eta ea urik behar duten galdetzen diet. Ea tepixka bat nahi duten, oinez ibili daitezken edo gaixorik dauden. Horrela niganako konfiantza hartzen dute eta batzuek nirekin etortzea onartzen dute. Familiek baztertu egiten dituzte burutik gaixo daudenak, eta gainera pertsona horiek tratu txarrak jasaten dituzte batzuetan. Zoritxarrez, ez daukagu horrelako pertsonentzako ospitale eta zentro nahikorik. Familian tratu txarrak jasaten dituztenez, bizi baldintza horietatik ihes egiten dute eta azkenean noraezean ibiltzen dira. Lo que necesitan cuando llegan a un centro como este, por un lado es... Honelako zentro batera iristen direnean, lehenengo euren osasunaz eta elikaduraz arduratzen gara. Seguru sentitzea behar dute. Pertsona hauek tren geltokietan bizi izan dira, milaka pertsonaren artean, baina erabat bakarrik. Horrelako baldintzetan oso babesgabe eta ahul sentitzen dira. Eta egoera horrek gero eta gehiago kaltetzen ditu egunez egun. Ingurune seguru batean egotea behar dute Kalkutako kaleek egunero urratu dieten duintasuna apurka berreskuratzeko. Las calles de Calcuta les ha ido quitando en el día a día, ¿no?
Iritsi bezain laizter, bizi berritu egiten zaizkie begiak. Jana eskaintzen diegu eta bainatu eta garbitu egiten ditugu. Orduan aldaketa handia igartzen diegu. Izan ere, zaindu egingo dituzten leku batean daudela konturatzen dira. Orain dela 3 urte, Papu Kalkutako tren geltoki batean topatu nuen. Janari eske zebilen. Geltokiko pertsona batek esan zidan mutiko jatorra zela. Eskean ibiltzen zela eta ezin zuela lanik egin eta ez zeukala nora joan. Ona eta apala zela ikusi nuenean, ona ekarri nuen, eta 3 urte baino gehiago daramatza gurean. Miresgarria da egiten duen lana, beste gaixo batzuei garbitzen eta gauzak egiten laguntzen die, eta guri ere zeregin askotan laguntzen digu. Bihotzoneko mutila da. Realmente cuando llegan aquí no sabes, ¿no? Por todo lo que han venido pasando en su historia. Ona datozenean, ez dakigu, zer egoera bizi izan dituzten, halako bazterkeria eta etsipenera iristeko. Ese nivel, digamos, de marginación y de desesperación en el que llegan, ¿no? Entonces, poco a poco, por iniciativa propia, ellos se van incorporando a las tareas. Pixkanaka, etxeko lanak egiten hasten dira euren borondatez. Animaliak dauzkagu eta adibidez, baten bat olioei jana ematen hasten da, edo bazkaldu ostean harrikoa egiten laguntzen du. Horrela etxeko dinamikan sartzen dira. Kontua ez da zentro batean egotea eta zerbitzu guztiak jasotzea. Zentroa euren etxe bihurtzea da helburua. Entonces, para ello, el hecho de que ellos, vayan haciendo pequeñas tareas... Lan txikiak egiteak autoestimu handitzen die. Gai direla ikusten dute, besteek estimatzen eta errespetatzen dituztela, eta ikaragarri aldatzen dira. Nire ustez, proiektu honen baliorik handiena da, hau euren etxetzat hartzen dutela. Y es ese cambio que se ve en su mirada. Aldaketa euren begiradan eta irribarrean nabaritzen da. Besteekiko harremanean. Zan ere, ona hiltzen direnean, bazter batean geratzen dira, inorekin hitz egin gabe, eta pixkanaka murgiltzen dira egunerokoan. Y la verdad es que luego te das cuenta de que esa persona que has encontrado, Gero konturatzen zara, geltokiko bazter batean, zikinkeria artean murgilduta, begirada galduarekin topatu zenuen pertsona, zure moduko pertsona dela. Altxor badela. Eta gainera, ona datozen beste pertsonen bizitza berera ikitzen laguntzen dute. Pertsona hauentzat axabari oso garrantzitsua da. Iritsi bezain laizter proba bat egiten diegu osasun egoera aztertzeko. Gure artean bizirik jarraitzen badute ondo. Bilez gero, hinduak erraustu egiten ditugu, eta musulmanak hilerri islamiar batera eramaten ditugu. She had fractured here, her leg, you know. Touch and see, so
Because of that, she cannot. Sí, tiene una fractura vieja sin curar. Only on this leg. Biziz beta baina. Emakumearen errealitatea kalean, osea, pobrea, emakumea, txirotua, baztertua, imaginatu zazue kalean zer nolako presioa eta violentzia jasatzen zuen emakumeak, ez? Emakumeentzako etxea sortzeko gogo handia daukat. Emakume asko ikusten baititut kaleetan eta errepideetan nora ezean. Hori oso humilagarria da emakume guztiontzat, oso babesgabe baitaude. Emakumeei jendea ibiltzen zaie inguruan eurekin gehiegikeriak egiteko asmoz, eta horrek etxipena eragiten die. Maitasun pixka bat behar dute. Hona ekartzen ditugun gizonengan aldaketa handia nabaritzen dut. Janaria eta botikak eman eta euretaz arduratzen garenean, egun gutxitan hobetzen dira. Emakumeek ere aukera berbera izatea nahi dut. Inork ez ditu zaintzen, eta jendea eurak erabiltzen saiatzen da. Inork ez die ematen familia batean izango lituzketen maitasuna eta estimua. Emakume asko familia bat topatzeko borrokatzen dira. Sí, hasta ahora no habíamos tenido problemas, pero sí es cierto que... Orain arte ez dugu arazorik izan, baina egia esan, emakumeentzako etxea eraikitzen hasi garenetik, bertako mafiak eta politikari ustel batzuk, oztopo asko jartzen ari zaizkigu, onuraren bat lortzeko asmoz. Argi daukagu ezin garela euren jokoan sartu. Horregatik, proiektua beste nonbait eraikitzea erabaki dugu. Askotan zailtasunei aurre egin behar diezu, baina azkenean aurrera egiten duzu. Inguru honetan lanean hasi ginenean, osasun egoera konpontzea oso garrantzitsua zela ikusi genuen. Hemen ez zegoen inolako ambulatoriorik edo antzekorik eta osasun egoera larria zen. Kontsultategi bat ireki genuen eta berehala zabaldu zen haren berriz. Egunero gero eta jende gehiago etortzen zen. Geroago emakumezkoen ahalduntze proiektuaren bitartez, osasunaren arloan prebentzioa eta hezkuntza lantzen hasi ginen. Berehala hartu ginen gaixotasun gehienak saiesteko modukoak zirela arretaz eta kontuz jokatuz gero. Batez ere uraren bitartez kutsatzen diren gaixotasunei dagokienez. Emakumeentzako ikastaroak egin ditugu eta gaixotasun horiek desagerraraztea lortu ez badugu ere asko murriztu dira halako gaitzak inguru honetan. Bueno, a pesar de que India tiene fantásticas Indian unibertsitate zoragarriak daude eta maila handiko ikasketak egiteko aukera dago, baina hori gizarteko goi mailakoen esku baino ez dago. Herrisketan hezkuntza oso kalitate eskasekoa da. Landa ingurunean, umeek hezkuntza ona jasotzeko oso aukera gutxi dauzkate. Kalkuta Ondoan elkartetik hori hobetzea oso garrantzitsua dela uste dugu eta horretarako 30 zentro baino gehiago zabaldu ditugu hezkuntza hobetzen laguntzeko. Kontuan izan behar dugu, ume horiek ez daukatela elektrizitaterik etxean, eta arratsaldean etxera itzultzen direnean, kriseiluaren argitan egin behar dituztela etxeko lanak. Gurasoek ezin izaten diete lagundu, beraz, ondo prestatutako irakasle gogotsu batekin ikasteko aukera daukatenean aldaketa nabaritzen da. Se nota el cambio. Ezberdintasunean oinarritutako gizonen eta emakumeen arteko potere erlazio hauei nolabait aurre egiteko eta batez ere aldatzeko emakumezkoen alduntzea dugu tresna.
Eta honek zer esan nahi du? Esan nahi du azkenian emakumeok daukagula gure bizitzaren protagonismoa eta horri gure bizitzari aurre egiteko erabakitzeko eskubidea. Indiako konstituzioa egia esan oso garatua dago alde horretatik. Bakarrikan emakumeek asko ez dutela ezagutzen zeintzu dira legalki berak daukaten eskubideak. Orduan oso importantea da alduntze honetan formakuntza, tailerrak izatea, beraiek honetaz konturatzea eta nolabait sozialki hasten elkartzen hastea. Orduan taldeko indarra klabea da honetan, alduntze honetan. Gizonek eta emakumeok lanegun bakoitzeko soldata berbera izango genuela agindu zuen gobernuak, baina hala ere emakumeok gutxiago kobratzen dugu oraindik. Gizonek bezala egiten dugu lan, eurek bezala botatzen dugu izerdia eta eurek bezala egiten ditugu zuloak. Orduan zergatik kobratzen dugu gutxiago? Diru horrekin ezin dugu ase gure gosea eta gure seme alabena. Emakumeek oso eginkizun garrantzitsua daukate gizartean, baina ez dituzte behar bezala onartzen. Ez da euren ahotsa entzuten. Autolaguntzarako taldeak emakumeek gure bizitzan, gizartean eta familian duten eginkizun positiboa onartzeko bidea dira. Elkarte hauetan taldeka lan egiten da. Izan ere, banaka eginez gero, lana ez litzateke behar bezain sendoa izango. 10 edo 15 emakume taldean batuta, gauza asko egiteko gai dira. Talde hauen helburua emakumeak euren gaitasunez jabetzea da. Horri esker, emakumeek eraldaketa funtzioa betetzen dute lehenengo bakoitzak bere familian eta ondoren herrian eta gizartean oro har. Ikasketak egin nituenean landagarapenean espezializatu nintzen. Lan eredu ona dela ikusi nuen. Oso parte hartzailea, borondatezkoa eta jasangarria. Asabarin pertsonarik baztertuenekin lan egin nuen, gaixo psikikoekin. Eta inguruan, jende askok eguneroko bizitzan zailtasun handiak zituela ohartu nintzen. Emakumeek batez ere. Sasoi hartan Inigo ezagutu nuen kasualitatez, eta Bangladeseko mikrokredituen bankuaz hitz egin zidan. Indian ere antzeko eredu bat zegoela azaldu nion, autolaguntzarako taldeak. Ez da Bangladesekoaren berdina, baina antzeko gaiak jorratzen ditu. Orduan, hemen ere autolaguntzarako taldeak sortzea hitz egin genuen. Lagunek azaldu ziguten, 10 emakume batzen baginen, eta bakoitzak astero 10 errupie jartzen bazituen, 100 errupia izango genituela astero, eta 200 hilero. Urtean, 4.800 errupia batuko genituzke guztira. Hortik aurrera, taldeko kideok maileguak eskatu eta jaso ahalko genituzke aurreztutakoaren arabera. Gutako batzuk seme-alaben ikasketak ordaintzeko erabili genuen dirua. Beste batzuk senarra atzerrira lanbila bidaltzeko. Baten batek negozio txiki bat zabaldu zuen diruarekin eta zenbaitek alaben ezkontza ordaindu zuten.
antolakuntza horretatikan hasten dira halako negozio simpleak, gertuko negozioak aurre egiten, ez? Adibidez, intzensua egiten, edo baratzeko lanek aurre ateatzen, edo detergenteak edo aterkiak egiten, beste ekonomikorako, bere ekonomi domestikorako, beste irtenbide bat, ez? Eta horrela, dirua ekartzen dutenean familiaren gana, hasten dira beste zenideen gatikan errekonozimendu bat jasotzen. Eta hori izaten da, beraientzako lehenengo aldaketa. Hortikan abiatuta, beste aldaketa sozialak eta pertsonalak ere garatu egiten dira eta gaina asko sendotu egiten dira. Taldeko emakumeek hondartzan erosten dute arraina eta ur garbi eta freskoz garbitzen dute. Behin garbitu eta gero gatzunetan sartzen dute 15 bat minutuz. Gero atera egiten dute eta aire librean zabaldu, modu naturalean lehortu dadin. Eguzkiak arraina lehortu duenean, eguzki plakekin dabilen deshidratatzeko makinaren parrilla moduko horietan zabaltzen dute. Parrillak barruan sartzen dira, ateak itxi eta makina pizten da. Deshidratazio prozesua martxan da. Eguzkiak nahikoa berotzen duenean, eguzki plaken sistema erabiltzen da. Eta ez badu nahikoa berotzen, argindara erabili daiteke lan bera egiteko. Arrainaren deshidratazio lana burutzeko, makinak eguzki energia naiz elektrikoa erabil ditzake. Arraina garbi-garbi saldezakete azokan, hondarrik edo bestelako zikinkariarik gabe eta deshidratazio puntu egokian. Salmenta prezio hobea lortzen dute. Hau ez da mikrokredituen proiektu ekonomiko hutsa. Askoz helburu zabalagoa dauka, eraldaketa bultzatzen du. Banku baten mikrokreditu bat eman dezake, baina emakumeen ahalduntzea ezin da eman. Hori emakumeek euren kabuz lortzen dute. Hau epe luzerako prozesua da. Lehenengo egunerokoan desberdintasun eta bidegabekeria egoeran biziarazten dietela ikusi behar dute. Eta ondoren euren gaitasunak aurkitzen eta lantzen hasten dira. Gainera, pentsaera aldaketa horrek ez die eurei bakarrik eragiten. Gizonekin ere landu behar da, eta askotan hori izaten da zaiena honelako proiektuetan. Ikastaroetatik itzultzen direnean, emakumeak eurak hasten dira egunerokoan aldaketatxoak egiten. Gizonentzako ikastaroak ere antolatzen dira. Adibidez, gaurko mintegi hau egun bikoa da. Ondorioz, emakumeek etxetik kanpo egon behar dute eta bitartean norbaitek egin behar ditu etxeko lanak. Hor gauza batzuk aldatzen hasten dira. Normalean emakumeek egiten dituzten lanak baitira. Eta gizonak pentsatu behar du. Emaztea ikastaroan dagoenez, hau neuk egin behar dut. Horrelako gauzek ezinezkoak dirudite hasieran, baina zenbait urteren ondoren lortzen dira. Emakumeek indarra hartzen duten heinean, inork ezin ditu geldiarazi. There are certain rights Indiako legeek eta konstituzioak eskubide batzuk bermatzen dituzte, baina gero egunerokoan bazterketa handia dago. Emakumeen aurka, dalit kastakoen aurka, elbarrien aurka, umen aurka eta bar. Horri aurre egin behar zaio, legeen bitartez, gizartean eta ekonomikoki. Oraingo legeak eta epaile zein abokatuen jokaera burokratikoa aldatu behar dira. Jorratzen ditugun arazo gehienek, etxeko indarkeriarekin eta adingabeen arteko ezkontzekin zerikusia dute. Gizarteak ez ditu emakumeak baloratzen, eta hori da oinarrizko arazoa.
Gure elkarteak legezko eskubiden alde lan egiten du. Emakumeei aholkularitza juridikoa ematen diegu. Sarritan euren kasua epeitegira eramateko dirurik ez daukatela esaten digute. Nik argi esaten diet gure elkarteak doainik lagunduko diela. Mendebaldeko Bengalako gobernuak eta gobernu zentralak badituzte lege batzuk emakumeak, elbarriak, beheko kastetako jendea eta bestelako talde txikia babesteko, eta horietan oinarritu gaitezke. Section, which is minority section, backward section. India is a developing country, it is true. India gero eta herrialde sendoagoa da, bai, hori egia da, baina ekonomikoki ez dabil denentzat berdin garatzen. Gobernuak nazioarteko laguntza ugari jasotzen ditu, baina inork ez du ezer musutruk ematen. But the thing is that nobody is giving money free of interest. They have some interest, and which is to exploit the Indian resource. Baliabide naturalak tribuen kulturaren kaltetan ustiatzen dira, eta gauzak eraikitzen gabiltzan arren, ingurumenari kalte eginez eraikitzen ditugu. Presak egiten dituzte, txiroentzako eta herriarentzako onuragarriak direlakoan, baina horrek alde batetik dirua ematen duen arren, gure askatasuna, kultura, ingurumena eta beste gauza batzuk kaltetzen ditu. We are giving our liberty, our culture and our environment and everything, I think. So money is nothing. Dirua ez da ezer, trukean galdu duguna eta galtzen ari garena kontuan hartzen badugu. I am losing. Giza trafikoa aipatzen dugunean, atzerritar batzuk, emakumeak, umeak eta neskamutilak saltzen ibiltzen direla esan nahi dugu. Iruzur egiteko lan onak eskaintzen dizkiete, baina benetan saldu egiten dituzte eta ez dire inoiz itzultzen. Udaia nirekin hainbat herrisketan lanean nabil, batez ere emakumeei eta neskei ikastaroak ematen. Ikastaroetan, Indian eta beste herrialde batzuetan dagoen giza trafikoa jorratzen dugu batik bat. Neska gehienek ez dute familiaren maitasunik jasotzen. Izan ere, hain txiroak direnez, gurasoak goizean goiz irteten dira etxetik lanera joateko eta ez dira gauera arte itzultzen. Ondorioz, euren kabuz moldatu behar izaten dute egun osoan. Ez ezagunek ezkontzeko eskaintzak egiten dizkiete eta neskak maite mindu eta eurekin joaten dira, baina azkenean ez dira ezkontzen. Gehienetan, saldu eta prostituzioan aritzera behartzen dituzte. Prostituzioan aritzeko eramaten dituzte. Ume txikiak eskean aritzera derrigortzen dituzte. Askotan abestu egiten dute eskean dabiltzan bitartean, eta batzuetan, kalte fisikoak eragiten dizkiete lan hori hobetu egin dezaten. Halako gauzak gure herrisketan ere gertatzen zirela esan ziguten. Ikertzera joan ginen, eta esan ziguten, bai, hori gertatzen da, baina ezin dugu horretaz hitz egin. Egoera hori salatzen badugu, batzuek eurun aurka gabiltzala pentsatuko dute, eta horregatik ezin dugu hitz egin. I just asked them that why always we are not saying anything. Isilik geratzea aurpegiratu genien, horrela ustelkeria eta giza trafikoa bultzatzen zutelako, eta delitu hori gero eta ugariagoa da mundu osoan. Erantzun zigutenez, euren taldeak debekatu egiten die ezer esatea. Horretaz hitz eginez gero, bertako mafiek eta agintari ustelek eraso egingo liekete. Eta guk esan genien, ez, eskubideak dauzkazue eta eskubide horiek erabili egin behar dituzue.
Indian, aintzinarotik nahiago izan dituzte gizonezkoak. From so many years back, we can see the son preference in India. Alde batetik, jakintzat ematen delako semeek gurasoak zainduko dituztela. Ehorzketa errituekin ere zerikusia dauka, izan ere, hinduen artean semeak arduratzen dira horretaz. Cremated should be the son. That's a Hindu mythology says. So that's one reason for the son preference. Fetuak eta neskatilak hiltzea ere aintzinako kontua da. Adibidez, askotan, neska jaio berriak arrozaleak jatera derrigortzen dituzte itota hil daitezen, baina badaude beste modu asko ere. Choke the baby and it dies. That kind of a very unhealthy kind of things are there. So generally batez ere hinduek izaten dituzte gogokoago gizonezkoak. Hirietan bereziki beste jokaera bat dago zabalduta. Ekografien eta bestelako proben bidez, fetuaren sexua begiratzen dute, abortu selektiboa egiteko. Jakina, neska baten fetua denean egiten dituzte abortuak. Sex-selective abortion against women, against girls. കുഞ്ഞാറ്റക്കിളിയെ ഞങ്ങൾ കണ്ടു രണ്ടാം നാൾ ഉല്ലാസയാത്ര പോയപ്പോൾ രണ്ട് ചെണ്ടുമല്ലി ഒരു കുഞ്ഞാറ്റക്കിളിയെ ഞങ്ങൾ കണ്ടു മൂന്നാം നാൾ ഉല്ലാസയാത്ര പോയപ്പോൾ മൂന്ന് മുല്ലപ്പൂ രണ്ട് ചെണ്ടുമല്ലി ഒരു കുഞ്ഞാറ്റക്കിളിയെ ഞങ്ങൾ കണ്ടു. They have problem in the family or Neskatila hauek tratu txarrak jasaten dituzte familian. Batzuen amak ezkongabeak dira. Adingabeen babeserako departamentuak gure etxera ekartzen ditu. Bestelako egoerak ere badaude. Adibidez, gurekin dagoen neska batek aitaordearen jazarpena jasate zuen. Etxeko indarkeria oso arazo larria bihurtzen ari da Indian. Etxeko indarkeriarekin eta bestelako tratu txarrekin lotutako lege asko daude, baina urtetik urtera gero eta kasu gehiago daude. Indarkeria horren arrazoi nagusietako bat ezkonsaria da. Izan ere, ezkontzen direnean, emakumeek saria eman behar diote senarraren familiari. Ohiko beste arrazoi bat gizonen alkoholismoa da. Gizartearen izaera patriarkalean oinarritzen da guztia. Horrek ahalbidetzen baitu emakumeen aurkako indarkeria. Eta ez da etxean bakarrik gertatzen. Leku publikoetan ere ohikoa da gizonek emakumeak jazartzea. Etxeko indarkeriari dagokionez, emakume askok uste dute normala dela senarrak noizean behin zigortzea. Euren ustez, gizonek emaztea kolpatzeko eskubidea dute. Gizarteak hori onartzen du. ഡൈവോഴ്സേ ഇല്ല. അന്ന് വനിതാ വേദിയും ഇന്ന് വനിതാ വേദി വന്നപ്പോൾ ഡൈവോഴ്സിൻ്റെ എണ്ണം കാരണം അവിടെ ഒരു ക്ലാസ് എടുക്കുമ്പോൾ പറയും ഭർത്താവ് അങ്ങനെ ചെയ്യാൻ പാടില്ല, വൈഫ് ചിലപ്പോൾ പിറ്റന്ന് ഡൈവോഴ്സ് അല്ലെങ്കിൽ ഒരാഴ്ച കഴിഞ്ഞു. അങ്ങനെ ഇപ്പോൾ വനിതാ വേദിയുടെ എണ്ണം കൂടിയപ്പോൾ ഡൈവോഴ്സിൻ്റെ എണ്ണം കൂടി. Lege asko dauzkagu emakumeak senarraren edo haren familiaren ankerkeriatik babesteko. Legeak onak dira, baina oker aplikatzen dira. Horretan adituak diren funtzionarioen esku omen dagoelako. Leku askotan, baina, ez dago halako funtzionariorik, edo dauden funtzionarioek ez daukate behar bezalako prestakuntzarik. Sakin lege horien inguruko informazio kanpaina egiten ari gara.
Emakume asko etortzen dira sakira, etxeko indarkeria edo bestelako tratu txarrak salatzera. Lots of women coming with cases of domestic violence, and not only domestic violence, but every kind of violence. And we are helping them to lead them to the... Guk lagundu egiten diegu eta aholkuak ematen dizkiegu lege kontuetan. Sometimes legal support they want, sometimes they need counseling. So what they want we are trying to give them. ഫ്രണ്ടിൽ വായി നിങ്ങളെ കാണില്ലേ അവർ എന്നെയാ ഫോട്ടോ എടുക്കുന്നേ നിങ്ങൾ വാങ്ങാൻ നിൽക്കുന്നത് പോലെ നില്ലേ ഫ്രണ്ടിൽ വാ മലയാളം മനസ്സിലായിരിക്കണേ ഭർത്താവ് ഭയങ്കര ഉപദ്രവിക്കുകയും Ez neukan nire senarraren inolako babesik, irabazten nuen diru guztiak entzen zidan, gero mozkortu eta jo egiten ninduen. Nik independentea izan nahi nuen eta nire kabuz moldatu, horregatik sartu nintzen arrain saltzaileen federazioan. എന്നുള്ള തീരുമാനം എടുത്താണ് ഞാൻ ഈ ഫോറത്തിലേക്ക് ചേർന്നത്. Etxeko indarkeria oso zabalduta dago gizartean, eta gizarte maila guztietan gertatzen da, goikoan, erdikoan eta bekoan. Bitxia da, baina behe mailako emakumeek salatzen dute gehien indarkeria mota hori. Goiko eta erdiko mailakoek jarrera menpekoagoa daukate, familiaren izen ona jokoan dagoela uste dutelako. Eta horregatik ez dute euren egoeraren berri ematen. Itxuraz gizarte maila honenetan ez dago etxeko indarkeriarik, baina nire ustez beheko mailan baino handiagoa da. Emakume horiek behintzat protesta egiten dute. Arrain saltzaileen jokaera nabarmentzeko modukoa da. Izan ere, beti erantzuten diete senarren kolpei, hitzez bada ere. Hau da, egoerari aurre egiten diote. Eta gehienek, senarraren tratu txarrez babesteko legeen berri daukatenez, argi esaten diete. Badakit zeintzuk diren nire eskubideak eta salatu zaitzaket. Eurek ez dute familiaren izen ona babesteko behar izanik. Etxeko indarkerian lau mota daude. Indarkeria fisikoa, hitzezko indarkeria, psikologikoa ere badena, sexu indarkeria eta indarkeria ekonomikoa. സ്ത്രീധനം കൊടുത്തതിന്റെ പേരിലും Nire senarraren tratu txarrak ezkonsariaren kontura hasi ziren. Orain dela 40 urte nire familiak 1000 errupia eman zizkion nire senarrari eta aurreko puru txiki bat agindu zion. Nire familiak ezin izan zuenez agindutako guztia ordaindu, nire amak auzokide bati eskatu zion maileguan. Ezkondu eta biharamunean bitxi guztiak hartu eta amari eman nizkion, jabeari itzultzeko. Nire senarrak jakin gabe egin nuen. Ordutik iruzur egin niola leporatzen dit, eta ez dit barkatu, nire lau alaben eta semearen aita denarren. Naiz eta galerazita egon, eta gaina multak eta bar jasan behar izatea, gizartean zabaldua dago. Esan dugun bezala, emakumeak sufritzen du honen presioa baita ere ezkonduta gero. Eta ezin baldin badute famili politikoak eskaera hoiei aurre egitea, zenbait, batzutan bere burua bota egiten dute, ezta, zoritxarrez. Eta beste aldetikan, familia berak kamuflatu egiten ditu suizidio hauek etxeko aksidenteak izango balira bezala, ez? Badakigu, alako familian, tea prestatzen duena, emazte berria familira,
etorritako emazte berria da. Eta berak bakarrikaen prestatzen dute tea eta sutondoan egoten dira bazkariak prestatzen. Askotan erabiltzen dute egoera hori, beraiek erreko baldin bat ziren bezala, inglesez stop killing zergatik, bertan sutondoan gertatzen diren erailketak izaten dira. Dowry is an age-long culture in Ezkonsaria ere ohitura zarra da Indian. Baita hemen Keralan ere. It has different methods. Eskualde bakoitzak berezitasun batzuk ditu. Leku batzuetan lurren bidez ordaintzen da batez ere. Beste leku batzuetan bitxiak eta urrea dira ezkonsariaren zatirik handiena. Hau aspalditik dator. Arazoa da orain gizarteko maila guztietara zabaldu dela. Jatorriz aberatsen eta boteretsuen kontua baino etzen, alaben ezkonsariak ordaintzeko ahalmena zeukaten eta. Gaur egun ordea, derrigorrezkoa da ezkondu ahal izateko. Hemen Keralan jokaera hori oso zabaldua dago, baita arrantzaleen artean ere. Eta senargaiari eta haren familiari 100.000 errupia ordaintzen dizkiete. Eta baita bitxiak, arrantzarako tresnak eta bestelakoak ere. Ohitura zar hori arazo bihurtu da, izan ere, neska askok ezin dutenez guztia ordaindu. Euren buruaz beste egiten dute, ezkondu aurretik naiz ondoren. Even before the marriage and also after marriage. Both the cases are coming. കല്യാണം കഴിഞ്ഞു ഏറ്റവും ഇളയ കുട്ടിയുടെ കല്യാണം കഴിഞ്ഞിട്ട് 7ാമത്തെ വർഷം. 4 alaba dauzkat. Nagusiak 8 urte bete arte ikasi zuen, eta gero arraina saltzen hasi behar izan zuen. Beste bat unibertsitatean ikasten dabil, baina kutxak garraiatzen lan egin behar du. 3. 2. mailako hezkuntza amaitu zuen, eta 4. ikasteari utzi behar izan zion istripu baten ondorioz. Laurak daude ezkonduta. Gaur egun dagokien ezkonsaria eman diet. Azkenekoarengatik 200.000 errupia eta urrea ordaindu behar izan nituen. Agian 100.000 izan zirela esan behar nuen? Bai, 100.000 ordaindu nituen. Arrain saltzaileen federazioa arrainazoketako lan baldintzak aldatzeko sortu zen. Gobernuari eta udalari presioa egin diegu azokak garbi izan ditzaten eta komunak egin ditzaten. Horrela behar bezalako baldintzatan egingo dute lan. Goizetan, lukurrei 100 errupiako mailegua eskatzen nien merkantzia erosteko, eta arratsaldean 110 itzuli behar nizkien, arraina saldu ez arren. Federazioak ematen dizkigun mailegui esker, orain beldurri gabe erosi eta saldu dezaket. സഹായവും താല്പര്യവും എല്ലാം ഉണ്ട്. Orain eurentzat asko zerrazagoa da mailegu bat lortzea. Diruak ematen die buru hauste gehien. Hori hala da, bestela, mailegu emaileen gana jo beharko lukete. Baina gure elkarteak ikuspuntu orokorretik lagundu nahi die bazkideei. Garapen ekonomikoa eta soziala bultzatzen ditu. Baina baita emozionala, psikologikoa eta espirituala ere. Maybe psychological and emotional and religious development. So that kind of Emakumeen garapen osoa da helburua. Dalit izeneko gizon emakumeen kolektiboa
berez da normalean ezagutzen dena ikutu ezinak edo intokableak edo pariak bezala. Hala ere, Dalit izena, esan nahi duena da zanpatua dagoena. Orduan, ikutu ezinetikan, izen horretatikan Dalit deitzera, ere bai duintasun bat ematen dio pertsona hauek, egia esan, gainera Indiako kasten sistematikan kanpo gelditzen direnak, ez? Orduan, benetan esan nahi duena hori, zanpatua. Dalit kastakoak historikoki baztertuta egon dira. Gaur egun ere, kasta sistema indarrean dago. Beraz, pertsona baten kastak eragina dauka pertsona horren mailan. Lanbidea ere kastaren araberakoa da. Hori dela eta, B mailako kastetako jendearentzat oso zaila da lanpostu hobeak lortzea. Indian gizarteko eta laneko mailak kasta sistemaren araberakoak dira, eta hori hainbat mendez izan da horrela. Independentzia lortu ostean idatzitako konstituzioan, kasten araberako bazterketa bertan bera utzi zen. Baina hori teorian izan zen. Praktikan ordea, Dalitak oraindik baztertuta daude, eta gizarte mailarik apalenean daude. Bazterketa horrek txirotasuna dakar. Gobernuak diskriminazio positiborako programak ezartzen ditu Dalitei zuzenduta. Baina hainbat mendetako estigma bizirik dago oraindik indiarren kontzientzia sozialean. Dalit emakumeen egoera are okerragoa da. Leku guztietan hartzen dituzte emakumeak bigarren mailakotzat, baita Indian ere. Fisikoki gizonak baino ahulagoak direla pentsatzen da, eta gainera ez dizkiete ematen intelektualki eta sozialki garatzeko aukera berdinak. Zer gertatzen zaie Dalit emakumei? Bada, beste emakume talde batzuek baino zailtasun handiagoak dauzkatela gizarte honetan, emakumeak izateaz gain Dalitak direlako. Bizitzan aurrera egiteko arazo gehiago dauzkate. Dalit emakume gutxik lortzen dute euren gizarte maila hobetzea. We make the groups of Dalit members. Dalit emakumeen talde bat gara. This project we are useful. Proiektu hau oso ona da Dalit emakumeek gehiago ikasteko eta aurrera egin ahal izateko. And incoming increased. Adibasi izeneko komunidadeak dira tribuak, bertako jendea, Indian betidanik bizi izan du diren komunidadeak. Eta hauek ez dira hinduistak, ez? Orduan daukate beraien kultura, beraien baita ere legeak edo, tradizioak. Santalak munduko triburik handiena izango dira ziurrenik. Izaera galdu dute eta gizarteko mailarik apalenetara baztertu dituzte. Izaera hori berreskuratu beharra dago gizaki moduan duten duintasuna itzuli nahi badiegu.
Historia luzea duen herria da, hemengo jatorrizko biztanleak baitira, baina ez daukate aberirik. Eta euren hizkuntza ez dagoenez ofizialki onartuta, eskolan ez diete irakasten. Horrek arlo ekonomikoan ere txirotasuna ekarri die. Gobernuak ez ditu garapen planetan kontuan hartzen, tribu hauen lurrak baliabide naturalez eta mineralez beteta daudelako. Hori dela eta biztanleak lekuz aldatzen dituzte eta emigratzera derrigortzen dituzte. Udaiani elkarteak euren kultura, baloreak, ohiturak eta izaera defendatzen ditu. Orain umen hezkuntzari ematen diegu lehentasuna. Gure ustez, hori landu ezean etorkizuna oso iluna izango baita. Ikusi dugunaren arabera, santal emakumeak oso indartsuak dira beste tribu batzuetako emakumeen aldean. Lehenago egiten dute ahalduntze prozesua eta proiekturen bat gauzatzeko erabakia hartzen badute, lortu arte borrokatzen dira. Izan ere, eurek daukate familiaren eta seme-alaben etorkizunaren ardura osoa. Emakumekin egiten dugu alegin guztia, euren bitartez gertatuko baitira aldaketak gizarte osoan. পরিবারে ওরা কিছু হয়ে যায়, হ্যাঁ, হয়ে গেলে ওই সময় আর কেউ দখল করতে নেই। আমরা বলতে নেই এখানে 100 টাকা দিয়ে 200 টাকা যদি পাও, তখন 100 টাকা লাভ পেয়েছো, ওটা মাঠে গিয়ে রোদে কাজ করা হচ্ছে, এখানে বসে বাড়িতে তুমি এটা করে নিচ্ছো, হ্যাঁ। Este es el grupo UPAM, son 10... Hau UPAM taldea da eta 10 emakumek osatzen dute. Agiri honen bitartez eskolei janaria saltzeko baimena eskatu diote Panchayat izeneko bertako gobernuari. Indiako gobernuak lege berri bat egin du umei janaria emateko, eta horrela eskolara joan daitezen bultzatzeko. Emakumeek janaria zarduratzea askatu dute, horrela diru apur bat lortzeko.